izana eta izena, bugan ikusten dutena, zein da honena ta altuena, zein da ederrena. Ez da ikusten barrena, eta hori da problema, ispilu baten agertzen alda benetan garena. Zer pentsatuko, kezkatzen hasi orduko, benetan garen hori galtzen da guztiok lekuko. Motxilarekin zetruko, kirola espada gertuko, burua igual baina gorputza ez da nekatuko. Soan eramango dugu.